gaude neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ja, ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara, eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zer hori txarra, ni banua. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizu behar bada Portaventuran ospatzerena etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Bai. Eta jakin nahi duzue programak aurrera jarraituko ote duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue? Horra zaudete? Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio beteko ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Gauza serioekin gatoz, beti bezala. Aizue, 50 urte beteko dituela UEUk. Gizu zer den, asko ziur ezetz, baina 50 urte hauetan akademian, eta oro har Euskal Herrian ekarpen handia egin duen akademia erakunde txit gorena. Eta txit gorentasun horretatik ze gauza hoberik etzai okerritu webseri bat egitea 50 urteak ospatzeko. Besteak beste gauza gehiago egiten ari zaretela badakigu, baina webseriaren aurrerapen bat zergatik. 11ak telebistan estreinatuko duelako nahieran daukazue eta baita emisioan ere asteburu osoan zehar.
Sintonia gustatu zaizu, ez? Tinton, tintanton. Ze bizimodu dauka bekadun batek. Ez dizuek gezurik esango. Lana bilatzea gogorra da. Sentitzen dugu, baina etzera bilatzen dugun pertsona. Enpresa honetan, iniziatiba duten pertsonak behar ditugu. Eta bukatzeko esaldi humilagarriena. Zorte on. Ez esan, ez duzuela empatizatu, bizitzan gauzak okerrera joaten hasten diren horretan, autoa estabil edo, ez, itxidura zentralizatu horrek ere ez du funtzionatzen. Lan entrevista batera joan eta zorte on hori ez da, segun nola harrapatzen zaituen. Baina batzutan, pentsatuko bat baina gehiagok, azte librada egin nuen, ala? Bai, sartu. Kanpoan etxongo zaitu ziren. Eskerrik asko. Bueno, badakizu oso momentu berezien etorri zarela, ezta? Bai. Bai. Asmo handiak ditugu, etorkizunera begira jarri gara. Eta nahi dugu zu bat gehiago izatea. Gutako bat. Hau zer da, sekta bat? Errepikatu nirekin. U, U. U, U. Fuerte. U, U. U, U. Hori da, hori gara. U. Eta nahi dut hori entzuten duzunean etxean zaudela sentitzea. Ados? Bai, ados. Eder. Bekaduna, gizajoa bekaduna, eta bekadun izatea tokatu zaiz segun guzti ok, ezta? Ba, tira, UEUk bere urte horrena ospatzeko ideia bikain hau izan duela, eta honezkero, estreinatu berri 11 telebistan, edo nahiaran eskura izango duzuen eran, edo asteburuan esaztu, eguardeko ordu baten, eta iluntzeko 8etan hori izango duzuela, eta nahiaran ere bai. Bekadunaren webseria estreinatuko dugu 11 telebistan egunotan, baina ez da izango estreinu bakarra, izan ere datorren astean, periferiaren mugak dokumentala Mondragon Unibertsitatetik den ez da paranda, Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orain ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, laugarren mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakimino hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normalan bezala igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikia ondia izan, jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin.
eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Horixe ba, Estreinuak Hamaika telebistan, webseriak UEU-den eskutik eta dokumentala berriz MU-tik. Bueno, aizue, badakizue, eskuzabalik beti eta dokumental eta euskararekin lotutako ekoizpen, lanketa eta barri ere, noski, alfombra gorria. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari, izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea, edo Gerarioak landatuko ditu haien ordez. Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu, galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu. Kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo! Hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimade inguru ontako pitonisarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zin hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andretxita gurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten dizut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago bat kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz.
Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Baina, Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esak esan zidan demoratxo pasata agertzeko, ez zala fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik, benetan. Baina, Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zerratik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik! Egia da! Begira! Enbata dator. Egia da! Begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator. Gertuta gaude? Bai. Egia da! Begira! Abai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen. Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, Bai. Vale, jarriko dugu fresa? Ahí vas, apunta ahí. Con todos los móviles. Ba, berriro. Forma
A ver, Andrea, hola, es que estamos yo así. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. Berezen goen? Baina, auskenan. Ez, vale. Jode, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, ez da non fiatzen. Ya está. A ver, está grabando él. Joder, ya, vale, qué tortura. Joder, tesak esan zian, denboratxo pasata agertzeko, ez zala fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Bueno, gaur, aurkeztuko dizuet nire atale berria eta kamikazea gehitzen da, atala. Eta nire lehenengo gonbidatua Ainara Azpiazu Aduriz. Ezagutzen zuen? Aspi? Bai, ez izenez? Bueno, bera ilustrazio gintzan, ormairudi gintzan, komiki gintzan ere diardu, Hernaniarra, nire herrian, gure herrian, bizi da. Eta, bueno, pues hori da gure Aspi da gure lehenengo gonbidatua, eta horrekoan elkarrizketatxo bat izan duen berarekin, eta bueno, pues sartu bideoa ikus dezagun. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Kaixo, atxaldeon. Berdin. Bueno, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri, gonbidapena egiteagatik. Ka nervioso nago, esan biarret. Lehendabiziko gonbidatua zea gainera. Lehenengo eguna da eta bueno, a ber, ze ateratzen dan. Oso ondo. Aipatu behar dizut, atalaren izena, kamikazean dala. Bai. Eta hortako outfit propioa daukat. Orduan, lehenengo eguna denez, jarriko dut. Wow. Ez dakit entzungo zaizudan, baina bueno, espero baiet. Ez du importa. Eta horrekoak bai? Wow. Bueno, hasi ginen 2016 elkartzen komikian inguru genbiltzan, gehien bat emakume pila bat, utxune bat ikusten genuen eta gure lanei irtenbide berri bat, edo, bueno, nik ordurako ja publikatzen nuen, da boko beste kide batzuk bai, baina, bueno, ikusten genuen publikatzen nahi ginenak, betiko plazan edo esan degozaguna argitaletxekin eta egunkarietan eta gutxiago ginela benetan komikiak publikatzen ari zirena baino, ez? Pixkanaka pensatu genuen zerbait sortzea, pixka bat indar hori erakusteko edo indar hori modu kolpe bakarrean irtenbide emateko eta pixkanaka junginan pentsatzen egin, azkenean liburu bat ateatzean asuntu atea zen, erabaki atea zen, eta liburua kaleratzeko pixkanaka junginan erabaki batzuk hartzen, batzuk ardura gehiago hartu genuen, beste batzuk gutxiago, eta horrela juntzan eratzen azkenean estruktura bat, eta estruktura hori azkenean izan da kolektibo bat. Eta zeintzuk zate? Bertenak esaten dituna, Amets Gurtiola, Maite Gurrutxaga, Paula Estevez, Maite Caballero, Aitane Gartzendia, Beku Ona, Irati Eguren, Maite Caballero esan dut. Orduan, Paula Estevez, ez dutela esan ustez, eta ni. Bilera horietan, azkenean ja erabaki liburu bat, junginan pentsatzen, nola ze formatu dikozun, objektu bezala interesgarria egin nahi genuen, horregatik bizintzena, baita ere gai komun bat eduki barko zulat batasun bat emateko liburuari, eta horien artean izen bat behar dugu, eta orduan ginen zerrenda bat, eta zerrenda hortatik bozkatzen junginan, eta boto gehien ateazituna ipust zan, baita ere kolpearen edo ez usteko kolpearen onomatopeia dalako, eta behar zen. Gure helburua gehiago zen, komikigintzan ari ginen emakumeak eta bazterrean egotera ohituta gauden sujetuak geranez, azkenean helburu hori ere ematen da. Baina berezan komikigintza egiten segitzea, plaza hartzea eta plazan tokirik eduki ez duten narrazioi toki egitea. Baina, bai, ulertzea jaztu azkenean zuk aipatu dezun helburu hori ere betetzen dugu.
ziazue. Bueno, da lehenengo liburua, Tupust ni. Eta tesak dakana da Tupust zu, bai? Hemen ibiliko gea pixkate begiratzen, baina oain aspik, azalduko dizkigu ze traba nagusi topatzen dituzten komiki gintza. Eta gauza bat hola gizartean presentzia handia daukan euskal gizartean, ez? Ez dago komiki irakurle askorik eta oro har komikia irakurtzen duten personak, ohituagoak daude beste diskurso batzuetara edo beste korronte batzuetatik dauden irakurleak dira. Gauza batzuetara ohituak zegoen jendeak nerea ere ikusi du pixka bat arraro. Eta pixka bat aldarrikapena hori izan ze batzutan eskatzen zaigu narrazio konkretu batzuen formak hartzea guri ere, ez? Eta zergatik hori, eta, pixka bat ikustea gure narrazioa ditugula eta uste degula jendea askorentzat interesgarriak izan daitezkela. Eta pixka bat komikiaren inguruan dauden estereotipo horiek, zabaltzea eta jendea ikustea komikiekin mila gauza egin daitezkela eta mila narrazio motaentzako tokia dagoela. Eta pixka bat guazen zabaltzera, estua dago komikiaren ikuspuntu hori eta behar dugu gure tokia ere egin eta jendeak ikus dezan eskaintza anitza dagoela eta bazterretan egotea ohituta gauden horiek pixka bat plaza hartzen dugun eta ea jendearengana ere iristen geran. Hasieran egin genuen planteamendu hortan oso baikorra ginen eta orduan pentsatu genuen peluzerako zerbait oso handia egiten eginala eta orduan eman genuen lehenengo gaia bota genitunean ez genuen bakarra bota genitun gai sorta bat eta pentsatu genuen segida balu elkarrekin lotutako gaiak izatea. Aldi berean mugatua eta zabala denez, horrek aitzakia ematen du ikusteko ekarpenak eramatzen denez, eta ikuste, kolaborazioak oso zailak atera dira, eta, zu hori oso modu diferentetan aztertua edo landua izan da, eta pozko. Hau da lehenengoa. Hori da lehenengoa. Ni? Hori da zu. Zu. Urrengoa ku izango da? Urrengoa ez dakigu. Oso gustura egiten duten lan da. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen duzu eta jendea pasatzen denean elkarrizketa politikak ematen dira eta gero ere irudiak ikusten ditu eta hori niretzat kaleak hartzeko beste modu eder bat eta asko gustatzen zait. Eta zu Hernanikoa zea eta ni eskerrak eman behar dizkibiot Hernaniko herri jaize. Ez dakiko bat urtekin hasi nintzen, baina paleta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen, azpian zego nere mural bat eta horren azpian nere mural. Hiru kapatan dauden nere hiru mural. Nik estalin nuen nere muralan bian. Oantxe zorrien inguruko liburu bat iten nahi nahi Zuxi Albertikin. Eta gero mural bat egingo dut azteitien. San Juan deiko pasabidien ingo dut mural. Hor ere, azpinda hona neria da. Ez taliko dut mural bat. Reziklarzio mori. Eta gero, daukate novela grafiko batekin nahi dira urte batzuk eta pixkanaka nihua eta, ja gidoia oso estrukturatu daukat, bozeto guztia ditut eta nahi falta zaidana da burutzea nola baitere, baina niretzat hori errexena da. Niretzat zailena da egituratzea, pensatzea, dialogoak ondo zehaztea, gauza ditu. Orduan, olako gauzak eta gero betiko kolaborazio txiki, irrien lagunaken komikik ditut eta berdintasun sailetarako folletoak, kartelen batu beste, olako gauzak. Ze interesgarria da gure Aspi, ezta? Bai? Bai, eta oso lan fina egiten du. Baina bukatzeko, atala kamikazea ditzen denez, galdera kamikazeak planteatu dizkiot, eta bestean atzean, eta... Bai, orduan ikus dezagun. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Herri Joana. Urumea, ez? Hombre. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Nere maitearen azala. Gehien gustoko duzun zaporea?
Zaporea, ba, ez dakite, sagardoa. Sagardoa guztoko ez. Bai. Zein da gehien guztoko ezun, instantanea edo irudia? Bueno, badago fotografo bat duazno deitzen dana eta bere dozein argazki, zora barria. Zure crushen bat aitortuko zinidake? WhatsApp. Crush hitza, ingelesator eta jendeak erabiltzen du adierazteko pertsonan bat ola erakargarria dela guretzat. Aiaren Lujanbio. Comparto. Zure lan esparrua ligazta posible da? Posible da, nik ez dut egiten, baina posible da. Zertan zara, superona? Marrazte. Eta zertan zara? Traketxa naiz, hemen etxeko lananetan eta pixka, sukaldian oso naiz, baina gero pixka desordenatua edo ez dakite, nahi baino baldarragoa bezala naiz, bai pixka, etxeko txukuntasuna mantentzen. Zure amets egingarriren bat? Mural bat egitea kantzin barrena, adibidez. Nun, Obebiliersen, dala nire ama jaio zen auzua. Da Paris kanpo kaldean dagoen emigrante auzo bat, eta Obebiliersen ingo banu. Gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu. Despertadorian dakat Ruperren Eneberiek. Eneberiek ez duten mako juritzeko gogorik. Eta zeba kanta hori? Badaukalako melankolia puntua, baina aldi berian pozik jartzen dauen kanta badelako eta oso esaldik zoragarri dazka. Iruditzen zait, lehertzen zait dena. Zuretzako eredua edo referentzia den pertsona edo kolektiburen bat? Bueno, berriz, Aiaren Lujanbio. Zer esango zenioke 5 urteko Aspiri eta zer esango zenioke etorkizuneko Aspiri? 5 urteko Aspiri, lasai, hau guztia ez da zure kulpa, segin arrazte eta ondo zoaz. Eta etorkizunekoari txarrak bota eta onak ingalditu zaite, eta segi aurrera. Azken galdera, gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala orain dikan ingabiazion filosetakoa eta sagardotegi garaian ondu ginean goizeko lautan, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauek. Bueno, bai, baina hori pasazan edo etzan pasa. Etzan pasa. Dakigu. Aldi bat irakurriko dizut, bai. Eta zer iruditzen zaizun, eta inkluso ea asmatzen duzun norena den, bale? Eta esaldia da, gelditu mundua jaitsi nahi dudala. Mafalda! Oso simplea zer naiz igual, honen hautaketan. Bueno, oso ondo dago, eta galdera errexen bat ere merezi duen. Bueno, Aspiba, listo, gatu deu. Oso ondo, jugu! Zagontzea? Bai, oso gustora. Bai, eta azkar pasada, ez? Oso azkar pasada, errexak jarri dez. Tirosetan elkarrikosiko dugu. Hori da. Goizeko lautan, o zaki noiz, baina... Eskerrik asko. Zuri, guztutxo bat. Aio. Pues, tearra. Esan dakoa. Ni, zu, gu, zugua. Bueno, earra lana, tupuz kolektiboa, marabillosoa da, eta komikigintza gehiago behar dugu perspektiba honetatik, ez? Euskaraz eta feministara. Aurrera. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Apokalipsian murgilduta gaude. Ez behar batetik bestera garamatzate mundua mugiarazten duten indar ilunek. Gaixotasuna izan zen lehena. Ondoren, hortzia gorritu zitzaigun iluntasunean biziaraziz. Azkena, gerra. Hemen bukatuko alda munduaren akabera ematen duen bolada hau, ala gure superbibentzia kolokan jarriko duen beste probarik ezarriko aldigute. Apokalipsiaren lauzaldunak mitoak ematen dien forma beldurgarria izatetik oso urrun daude. Gure artean bizi dira, gure itxura berbera dute. Bizkotxoak oparitzen dizkizun bizilagun atsegina izan daiteke, edo egunero lanera irribarrea aurpegian eramaten zaituen autobus gidaria. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara, ezkaitzan urrengo zori gaitzak ustekabean harrapatu. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta?
Beste bat? Jode, serio? Ez da nahikoan egiten ari naizen lan guztia? Bai, hombre, bai, badakit, baina horrela dago idatzita. Orduan, zer izango da? Bueno, ni ari naiz. Gosea zabaltzen ari da. Laizter supermerkatuetan ere ez da girasol oliorik egongo. Bani oso lasai bizi naiz. Zuek egindako lanarekin nahikoa. Bai, oso eroso bizizara ikusten dut, bai. Nik proposamen bat, kalima bota genuen bezala, orain igel izurrite bat botako nuke. Lan gehiegi, ez da? Nondik aterako dugu hainbeste igel? Bai, arrazoi. Baina gaixotasuna bota genien. Hurrengoa izan daiteke, urak odolez gorritzea. Ez da aukera bat, supermerkatutan agortu egindako kolorante gorri guzia. Eguzkia berotu dezagun, ezingo dute bizi iraun klima aldaketa bortitza botatzen badiego? Ez da izar esan, Gaur egungo krema guztiek daramate behar adina filtro eguzkitik babesteko. Orduan ez errez. Grazie zaizkigu iluntasuna. Tira, hori aurreko astean bota genien eta etzen ez ere gertatu. Bai, esaizu, nire kotxe, oraindik naranja dota. Ezer larririk ez, esan nahi nuen. Begira, hemen daukagu mundua suntsitzeko aukera on bat. Lurrikarak non nahi. Ados denok? Bai. Bueno, barkatu gauza bat. Nik erosin nun Benidorren apartamentuko eskor bat, hendik hipoteka pagatzen nahi naiz. Beraz, izan daiteke lurrikarak edonon horrezik? Bale, adostuta. Lurrikarak non nahi Benidorren izan ezik. Eta salau. Anécdota bastante heavia. Nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona. Ni etxean nagoenean, etxean bakarrik baldin banago bilusi nago. Zer esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Aukerak izan ziten, jun bezala masajistana, eta kotxeakin konprak ekarriko zituen, eta mitiko astensorian lagatzen dituzula, eta gero nik hartzen dut astensorietikan eta etxeat. Basan enaiz jungo bilusik, peto bat jarriko. Gatzezula hemendikan eta ikusten naizula dana. Jun nintzen astensorera eta hartu nituen botzak eta rependentzen nuen. Bum! No, etxeko atia. Mobil gabe, giltz gabe, eta bilusik. Ez dugu azaldu behar, Asi hostia egitetoin. Preokupazio bakarra etzan, nago portalian bilusik, ez. Entrenan ekala. Eta junintzan lehenengoko bana. Gaina esan sarba, tío. Pobre. Junintzan petakin tipo, hola, en plan, dera eskutatzen. Eta esan nion, perdona, ¿puedo hacer una llamada? Eta momentu berda, okurriu zitzaiten bakarra. Nire laguna dituko diot, tu txurru, ni joa la entrenara. Hau gertauza eta no seke, esan entrenadoriai, que no llego, tío, no llego. Vale, venga, gur. Esan nion, tipiari, eskerrik asko. Junintzan berriro, etxeko atera, eta nik, ze hostia, ine llamada bat ez dut, ize soluzionau. Ahí va la hostia. Zesan, lehenguana berriro nahi jongo, laugarrenekoana jongo nahi, ala bastante majoak jotzia eta laurteko umeak irekizitatia. Tipia hola, nik hau indio. Gutxi goia bila, ez? Badago zure ama, nire ama, eta nik ez aio zutortzeko. Atetin llamada bat, eta ama ideitu nion, klaro, bera ezintzan etorri, eta ama gehitu zion, etxitxea etortzeko. Pasan itun, portalian, 30 minutu gola, eserita, bezinoak pasatzen, eta gero etxea etorri zan, irekiziten atia, entrenara junintzan, eta bueno. Hori da, lo más random que me ha pasado. Ayuda de matero. Hau, asperdura, ez? Bai, zai egon behar izatea, aspergarria bai. Venga, zeo zerrengo dugu saioa bitartean? Bai, zer iruditzen zaizue Kierkegaarden existentzialismoaz aritzen bagara ez da bedatzen dago. Kierkezer? Bueno, bai, egian ez da momentu ez da. Ez da momentua, eki. Ez dakit, agian oporretako bidei ez edutzengo da geno? Ja, klaro, ni aurten ez noa inora, Nirez, udara osoa lan eta lan. Hain zuen, sakara joateak bideia bezala kontatzen du? Bueno, venga, bale, ulertu dut batzuk bai, bestek ez da idea proposena oporretaz hitz egitea. Bale, badakit. TikTokeko erronka bat egiten badugu? Zer? TikTok, gazten artean oso modan dagoen aplikazioa da. Gazte euskaldunen artean ere bai? Jakina. Ez dakite, biluztea balin bada erronka, nik, paso. Ez, joder. Osea, proposatzen duten erronka da, entzuten dugu musika dantzagarriena.
Eta guk egin behar dugu alegina ez dantzan hasteko, aguantatzen behar dugu dantzatzeko daukagun gogoa. Bai, divertigarria ematen du, ez? Eta ze musika klase da? 80. hamarkadako musikarik dantzagarriena. Aize, nahi erronka proposa irutzen zait, baina beste erronka bat gehitu ingo dut. Eta euskal musikarekin egiten badugu, agian divertigarria izan daiteke, Bai, bueno, zaila, baina... Oso zaila, baina... Bai, bazen egitera. Lauteiatu gainean, ilargia herrian, eta zu gorutz behira. Biotzaren talpa den notxez, zure graziak dut kantatzen. Sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo dute. Zerlaretan gure peleko hartzaina. Bale, uste dut aukera berena saio hastekoa, saio haste dela. Esnatzeko! Bai, guazen! Bai. Shadow
hegaldia zer da? Jubilatuen etxean? Begiratu duzu Hondarribitik badagoen hegaldirik, Londresera joatea garestitu egingo zaigu, Bueno, orduan, zein da aldarrikapena zehazki? Agurtzanek ezin dugun horretan, umeekin dago. Data aldatuko dugu? Purea eta oilasko gisatua prestatu dizuet. Utzi sukaldea alik eta txukunen, mesedez. Nola, nire aurretik boi bat dagoela striptiz egiten? Uste dut dena nazten ari direla. Emotikona. Madrildik ez da pentsatu ere azkenekoan gure maleta Singapurren agertu zen. Bai. Jaiak bai, borroka ere bai, noski. Baina borroka zein da? Nik ezin dut egun horretan. Umeekin nago. Egin dezakun dudel bat. Ze bestela ez gara inoiz geratuko. Gehiengoak diona eta listo. Bihotzak. Nola etzatoztela bazkaltzera? Horretarako pasaditut 3 ordu sukaldean. Utzi behar zaitut, lana daukat. Gero hitz egingo dugu, saioa astera doa. Punto. Bueno, azalduko didazu, punto. Presaka nabil, punto. Egin zuk dudela. Ados, saioa aurkeztu behar dut orain? Ale, egin nahi duzuena, lanean nago. Kaixo denoi, beste behin ere zuekin kolpez kolpe. Zer moduz daude gure gonbidatuak? Kaixo, arratsaldeo. Ondo primeran. Pozik. Hemen Beti bestela. Ez duzu zerbait arraroa somatzen, serio? Nik, bai, zeozer faltako balitz bezala ez da? Bai, nik ere bai. Sensazio deseroso bat. Zer izan daiteken ideiarik? Aizue, behar bada izan daiteke elkarri idazten gabiltzala aurpegira begiratu beharrean? Kontxo, noski, hori da. Probatuko dugu mugikorrak utzi eta hitz egitera. Ai, joder, ze beldurra. Bale, baina ni ez naiz hasiko, Baten batek hasi beharko du. Bestela... Benga, Naroa, zuk aurkezlea zara, ez? Ba, benga. Joe, marroi guztiak niretzat. Hala, baina zuek erantzune, ez utzi bakarrik. Lasai. Hala, banoa, 1, 2 eta 3. Arratsaldeon denoi, oi plazerra zuei arpegiak ikustea, ezta? Ala nekarri. Hemen hasten da kolpez kolpe. Que yo pensé que eran, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas góticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subidas. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Gorrita nuria, canacha sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido una nota nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Muy nervioso tocando Ze flash izan dituzue, ze beti daten dugu nunbaitetik. Bueno, pues... Elikatzen gara. Claro. Non egon daitezke gure referenteak, bai. Baina gure referentea izan daiteke
Maurizia, edo Merina Gris, edo ez dakit, edo Lourdes Iriondo, edo Maria Arnal, Edurne Azkarateri egin zion... Edurne da gure referente bat. Edurne Azkarateri egindako elkarrezketan, kolpez-kolpen, benetan harrituta geratu nintzen, zerbait jarraitua nion, edo irakurrita, edo... Eta justo Merina Grisekin egindako politiko oso interesgarria iruditu zitzaidan, eta Merina Grisen bideokliparen ekoizpenaren inguruan, ez? Eta orduan irudiak, berak komentatzen zuen pixka bat, ez? Nondik nora eta zer. Horregatik aipatzen dizun, erreferentzia flashak, ez? Oso rezienteak bizirik daudenak, ez dute esaten izan behar duenik. Ez. Baina kolektibo izaera hori da. Eta euskaldunak eta ez euskaldunak. Iruditzen zaidala momentu bat, txikiak, zelan azaltzen dut zuten, haundiak gero eta haundiago direnean, txikiak gero eta txikiago gara. Baina haundiak gero eta haundiago direnean, gero eta txiki gehiago gaude. Orduan, ertzetik munduari begiratzen diogun gero eta komunidade gehiago gaude. Kultur edo hiztun gutxitu komunidade asko gaude momentu honetan munduan. Orduan, globalki begiratzen baldin badiogu, txikiak asko gara, eta ertzak asko daude, eta gauzak egiteko modu minoritarioak, baina ez gara minoritario. Orduan, hor referentzien aniztasuna. Ze Mauriziak ez dau inorrilek, eta gero beste hirugarren ardatz bat daukagu ardatza espazioa okupatzearena, daukagu ardatza transmisioarena, genealogiaren revisioa eta transmisioarena, ez transmisioarena pedagogiaz, Ez goitiberako transmisio hori, horrela egiten dut nire subkonstienteak. Osea, plaza, eta gero plaza konpartitzea ariketa bat. Eta hori deitzen diogu Maurizia anfitrioia. Beti dago Maurizia anfitrioi bat. Olatz eta Itziar izan ziren Maurizia anfitrioiak eta bakalerako ekintzan, eta hain gustora ziren gelitu direla etxean. Galdakaban, basu izan zen Maurizia anfitrioia. Maurizia anfitrioia izan daiteke Galiziako pandero jole bat, Maurizia anfitrioia izan daiteke. Hori oso interesgarria da. Badakit. Eta berazgarria, ez? Bai. Aipatu duzuna, ez? Baten batzuk anfitrioi izatetik parte izatera pasatzen dira. Claro, eta anfitrioia ez dalako Maurizia gonbidatua, Ze gutxi egiten den hori? Claro, es que zure etxean hartzearena galtzen ari da. Bai, guztiz. Bariduri ez familia eredu tradizional, baina gauza bat da. Bai. Ez, iruki katolikoa eta beste gauza bat da, etxea hartzea, konpartitzea. Baina plazan gertatzen zaiguna da. Azitzea, ez? Zure inbeste kostazaizu aulki hori. Osea, ez dala ariketa eskuzabala aulki hortan lekua ustea, da ariketa mingarria. Orduan, guazen jolasaren arauak aldatzen, eta guazen aulki joko hontan jartzen lekua. Ze eskezu egon zintezke hor, baina hemen ere badago lekua, ez? Bai. Eta badirudi hemen, nortaz ni jendeari lekua izteko eta ez izteko, ez doa hortik, ez doa maternalismotik. Ez dugu pasen nahi paternalismotik maternalismora, ez. Gugatoz hemen, konpartitzera, hau, leku hau. Hori ipatu nahi nizun, naiz eta horrek eragin, agian noiz baiten ikukiko dudala, zelan da, argi iriz dira pixka gutxiago. Baina, zaintza konpartituak ematen diguna da aukera, egoteko beste leku batzutan. Eta ez egon behar izateko ni on fire denbora guztian, mesedez. Ez ez daukat hortarako ez energiarik, ez bizitzarik, ez denborarik, ez gogorik. Batez ere azken hori. Ez importantea puntu hortara iztea. Claro. Esaten dugunean, ez dut nahi eta ez dut behar eta ze ondo, ez? Claro, baina joan alizatea bai privilegio bat da, Bai. Orduan, guazten hori gauzak aldatzera joan alizatea eskubide bat izan da. Bai, lehen aipatu duzunaren arira esan duzu amatasunarena, baina esamalabak izan gabe ere, amak izatera, inbatean amatasun horren kondena badaukagu, bai ala bai. Nondik? Izan senidekin, izan lankidekin, belaunaldi arteko lankidekin. Guztiz. Izan berdin du, espetxean daukazun lagunarekin, badaukagu, sartuta zera hori. Eta ontaren entorren, egunotan ere aipatu izan delako, terapia aipatu duzu lehen, gure osasun mentala,
eta aipatzen zuten ari direla disparatzen, ez? Botika ezberdinen konsumoak emakumeengan eta pasa ditugun gara. Zoro drogatu batzekin hitz egiten ari zara, Baina droga horiek probatu dituen norbaitek, ez? Aipatzen du baita ere, ez? Bai. Nork ez du pasa, ez? Behar hori, eta kezka bat ere badaukat puntu batean jabetzen naizelako, orain arte gure amonek, nik gogoan dut gure amonak nola dopatzen zen, ez? Guztiz. Denak. Eta oraindik ere izaten segitzen du, zorionez, baliabide gehiago dozkagu, edo bide hauek urratzeko aukera, ez? Eta terapia bilakatu daitezke gauza asko, ez? Bai, terapia bilakatu daitezke gauza asko, baina iruditzen zait horrekin ere kontu zibili behar garela, eta terapia, eskaini ez noa terapia da, mendira joatea da nire terapia. Mendira joatea, nik ulertzen du mendira joateak ondo egiten dizula, zure burua zaintzeko aukera ematen dizula, torian da, baina batzutan, behar dugu bide laguntza profesionala. Zer pasatzen ari da, ez? Ze batzutan egiten digu krak barruak. Eta batzutan behar dugu laguntza profesionala. Batzutan nire gertatu zait erditzearen prozesuekin eta nik agian, orain atzera begira baino ez ditut lertzen gauzak, ere oso erditze violento baten ostean, erditze fisiologikoa oso romantizatuta eta oso helburu bezala eukinua momentu batean, eta orain, beste ertz batzutatik begira, nik sinisten dut, gure gorputzaren kapazidadean osatzeko, atzo egon nintzen txunkristo superga eta hogean sartu beharko nintzak egun oso bat. Nire kasuan, atzo, ezin nintzen hogean sartu egun oso bat. Batzutan privilegioa da, norbere ritmoak errespetatu alizatea. Privilegio burgez zuria. Esan hori, ez dakitze pertsonai egiten duena lan, ez daukana bajarik, ez daukana ensaiozu. Zaindu zaitez, mesedez. Nundik esaten dugu hori, ez? Erditze prozesu fisiologikoekin edo menstruazioaren prozesu fisiologikoa bizitzearena, eta orain oso duela gutxi Erika Irustan zuten duen, dela referente super top bat gai hortan, gainera super, esaten zuen, gauza desberdinak esaten zituen, baina nola orain? Erika Irusta. Erika Irusta da tipa bat oso, aktivista bat aspalditik, eta horian, esaten zuen, nola, gaur egun, diskurtso hori, menstruazio osasuntxoa bizitzarena nola bilakatu den diskurtso oso zuri, burgez, ziz, emakume bezala irakurria garen gorpuntz menstruante horietatik egiten dugun diskurtso bat, ez? Eta, klaro, menstruando placidamente. Amiga, menstruar placidamente denok ezin dugu egin, edo bizitzako momentu guztietan ezin dugu egin, edo gorputz guztiek ezin dute egin. Gorputz menstruante guztiek dinon. Edo terapiari buruzari ginen, hori da. Erditze prozesu fisiologikoa, eta eske aldugu. Baina batzuetan laguntza behar dugu, nahi baldin badugu, atera bizirik hortatik. Bizirik, onik, hor ertz asko daude, baina nire inkelitu nintzen momentu batean, kraken zidala barruan, eta behar izan duen ez bakarrik terapia, behar izan duen psikiatria, behar izan dituen farmakoak, behar izan duen, nire bildurra hundien zan, duela hor gaixotu nintzenean, zoratu egin naiz. Izan den zoratu egin naiz. Hori zen, eta zer da zora egotea, zer da, zen joanen zait burua, geritu zaitun baiten. Eta hori, gero manejatzen duela informazioa asko, eta banekiela erdiondoan psikosi puerperala gertatzen dela, gertatu aldela, erditze traumatiko baten ostean gertatu aldela, badila antecedente batzuk eta variable batzuk zeinetan askoz arrisku emendatzen den, eta hori dana, baina esaten dauen, hau gertatzen zaio, beste gertatzen zait beste momentu batean, undezuan manejatzen orain daukadan baliabideak, edo egote urte bete bajaz. Psikologarenera joaten astero, psikiatra pribatu baten, Bartzelonako psikiatra perinatal batekin tratatzen, lanera joan gabe, sekulako privilegioa da. Eske hori nik aldizan dut egin, baina ezin du edo zeinek egin. Orduan, barkatu, baina eske zaintzea eta osasun mentala zaintzea eta horre gauza guztiak eske ezin ditugu edo ezin momentutan edo zeinek egin. Krak hori zer da? Gainbehera
zuloan berazoa zela, kontrola galdu dezula, zer da krak hori? Tristura... Nire bizitzak ematen zidan min. Denak ematen zizun min. Bizitzeak ematen zidan min. Horretik orain hitz egiten gaundenean hasieran eta esaten zidan, zemuz daude, pozik ez ilusionatuta. Horrean, sentitzea orain ilusionatuta egoteak, orain, zebe bai iruditzen zait importantea, sare sozialak, beste hori bat, zuhatzak dugu. Hori galdetu nahi dizut. Bai, zen izu perberria nahi, sare sozialetan. Pozik zaude, ez nion, animikoki pozik nahi, ez, pozik askotan... Nago egotea nahi dudan lekuan. Hori da, nik horri ditzen nion. Gustora, pozik, baina gauza konkretuekin pozik egotea edo bete momentu horiek aurkitzea vitala delako, ez? Bai, nau egotea nahi dudan lekuan, egotea nahi dudan jendearekin, eta egitea nahi dudan egiten. Eta horrek animikoki, oinarri oso potente bat jartzen du, ez? Bai. Laguntzen du. Bai. Beharrezkoa ere bada. Bai, baina ni ez nahi sendatu da bilelako hau egiten. Ni sendatu naiz... Hau egin duzu sendatu ondoren edo... Hori da. Sendatzeari esker. Sendatu nahi zelako egin izan dut hau. Bai, hori ere importante iruditzen zait dela, Alegia, badau traola gustatzen zaidan erabiltzea eta da postpartum depression survivor. Bizirik atera zarela. Bai. Askori pasatzen zaie, ezta? Bai. Ez da hain gauza isolatua, ezta? Baina ez da hitz egiten. Ez estigma handia dauka. Estigma handia dauka. Bai, ze txoke handia egiten dau... Baina zergatik, hain beste hitz egiten da, gero ez da, inoiz ez da hitzin ikustu hain beste, erditzez hau beste, baina ala ere, ondo ez di joanaren, ez? Alde hori, bai, niri gertatutzean gauza bat, eta da, erditze medikalizatuaren diskursoak egin zidanean niri talka, topatu nuen beste ertz batekin, nun erditze fisiologikoa erromantizatu ia infantilizatu ere ikusi nuen leku batzuetan. Eta hemen, benetan, daude profesional zoragarriak, evidentziarekin lan egiten dutenak, eta nik erditze errespetatu baten alde, nire aktivismo guztia, eta batez ere amatasun feminista baten alde. Esan gaiazu zer da amatasun feminista, alde eta amatasun azkeena. Eta norberak erabakitzen duen eran. Iruditzen zait, amatasuna ja aldatu behar dugula eta izan behar da feminismoak aldatu genuen bezala, eta feminista izateko modu desberdinak daudela onartu genuen bezala, eta emakume izateko modu desberdinak daudela, musikari izateko modu desberdinak daude, alun izateko modu desberdinak daude, ama izateko modu desberdinak daude, eta hori onartu behar dugula. Eta horre ere gertatu zitzen, dauka poltsa bat, horrela eslogan batekin dagoela oso guai, ingelesez jartzen du ni ere ama naiz, ez nazazu epaitu. Eta, nola lehiakortasun hori esaten izuna emakume musikarien artean bizi izan duguna, amen artean ere gertatzen da, eta badaukagu oraindik ama perfektu hori. Ama perfektuaren arkeotipo aldatu da. Nire amarentzat ama perfektu izatea zen gauza bat, eta niretzat beste bat. Baina jarraitzen du horrek estutzen. Ama trajeak estutzen du izugarri. Eta hori... Nik uste dut erabaki hartu behar dela konstientekit, hortarako manejatu behar dugu informazio aliketa ganitzena. Eta aliketa relato gehien ikusi. Aliketa bada, niri amatasunakin gertatu zitzaidan, maitasun erromantikoakin gertatu zitzaidan abestela. Amatasun erromantikoa. Bai, usten duen, zaplasteko handi hori bezala, konturatu nintzen maitasun erromantikoa da, joder. Hori... Ni kriston pena hartu nuen. Bai. Izan ziteken. Eta matasunarekin antzerako zerrak gontzaten, joder, zen mierda, zer gezur kontatu dira zuen. Zergaitik ez dira zuen esan, ez? Eta gero amarekin daukagun harreman hori. Nik uste dut horrek ere, bukatu behar dugu horrekin ere, ama idealizatu horrekin, bale? Ja, gure amarekin daukagun burruka horrekin. Zergaitik daukagu emakume guztia gure amarekin burrukak. Zergai, jazta. Gure amare ez da izan amarik guk nahiko genuken ama hori. Eta gu ez gara izan gure alaben alaba idealizatu horiek. Ja, bale, jazta. Baina gauza bera pasatzen da emakume arduradunekin ere. Ez da zure ama biologikoa, baina gatazka horiek asko zerrazago sortuko dira gizon arduradun batekin baino. Beti. Edo ez, ze importantea azkenean
Lehen aipatzen zenuna, ez? Modu parte hartzaile batean, ez izatea, ez? Modu horizontalean, ez zenbat Oso zaila da, eta ez daude hortan eziak, eta nik uste dut gakoetaiko bat dela gazteak entzutea, eta gaztei ustea lekua. Eta gaztei ustea gauzak beste modu batera egiten. Guk Mauriziek ez dago inorrilen diseinatu genuenean badon proiektua, prozesua dinamizatzeko herramienta bat jarri genuen zentroan, eta da diseinu espekulatiboa. Ez dugu kasmatu, Osea, gauzak proiektuak garatzeko herramienta bat da, badago Euskal Herrian enpresa bat, tipi dauka izena, tipi guk ezagutu dugu, baina ez dira beraia bakarrik, osea, eta herramienta horren gakoetaiko bat da, nola egin genitzake gauzak beste modu batean, gauzak eraginkorragoak izateko, etorkizun batean. Nola imaginatzen dugu etorkizuna, baina ez etorkizuna modu distopiko batean, etorkizun desiragarri bat. Nola imaginatzen dugu? Baina espekulatu dezagun horrekin. Nola imaginatzen dugu Euskal Kultur Komunitatea 2050an. Eta hori da, guk proposatzen dugun espazio parte hartzaile hausnarketarako espazio bat, ez? Bale, nola imaginatzen dugu? Baina nola imaginatzen dugu, guazen imaginatzera Black Mirror, baina ez modu distopiko katastrofiko batean, baizik eta ametsen konstelazio bat bezala, etorkizun desiragarriak eraikiaz. Bueno, hori dinamizatu dezagun, hori dinamizatzen dakien norbaitekin, eta gero, ja, imaginatu dugunean zerbait, pentsa dezagun, zer egin dezakegu gaur bihar hortara heltzeko. Etorkizunaren jabe egiten ez garen bitartean, bideak eramango gaitu etorkizunera. Baina etorkizuna imaginatzen dugunean, egin ahalko ditugu urratsak gaur, urratsak egingarriak, agian, etorkizun desiragarri horretara gerturatuko gaituenak. Utopia motor bezala. Baina modu, eta gero honek danak dauka dinamika bat, osea, dago metodologia bat, lurrean, dauzkala pausu desberdina, lehenengo pausua telemotore aktibatzen da, eta, osea, nahiz hortan sartuko orain, baina badago metodologia bat, aurrera emateko. Design thinkinga dagoen bezala, eta enpresan erabiltzen den bezala, imaginatzeko gailu oso estratosferikoak eta meta bezalako leku bat. Mauriziak ez da binorrilek badauka baita ere beste eragite espazio bat, eta digitala. Hori galdetu nahi dizun, sare sozialetara bai, eskeda plaza bat, gaur egun, baina ez sare sozialak, Badakit. Osea, mundu digitala ez da bakarri sare sozialak. Sare sozialak dira plataformak mundu digitalaren barruan daudenak. Plataformak batzuk, da, eskaparate bat. Eskaparate bat demezela, ez dakit, formula irratia, baina badaude beste batzuk. Bai, errepublika bat eraiki dezakezu. Bai. Aro digitalari esker. Hori da, txampon bat, erabil dezakegu. Balioa daukana, elkarren konfiantzan oinarritzen dena, digitala izan daitekena. Bai, erreferendum bat egin dezakezu, ezin dizutena debekatu. Aro digitalak arrisku handia dakartza eta aukera pila bat. Bai. Eta hor dau baita ere, Mauriziak ez dago inorrilen eragite eremu bat, ez dakit. Baina, bai, osea, mundu digitala egin behar dugu gure bestela. Etorkizuneko euskal komunitatea digitala ere izango da. Bada. Gaur egun bada. Baina eske ez balin bagara horren, ez balin badugu etorkizuna hor ikusten herramienta, ez bakarrik herramienta ez negatibo, baizik eta aukerak zabaltzen dituen esparru eta plaza bat bezala, gertatuko dena da, desagertuko dara gure komunitatea. Hau da nik uste dudana, baina igual beste bat uste duzte da, eta uste duzte beste, guazen horri buruz hausnartzen, zer egin dezakegu, zer guazen imaginatzen, baina modu oso zoro batean. Eta gero hori, pentsamentu divergente hori, gero karriko dugu lurrera. Eta gero pentsatuko dugu, ze egongo da zuzendari artistiko bat, jakingo duena, hori dena, nola, Edurneri buruzarekin hitz egiten ez da, nola guzti hori lenguaia eszeniko batean errepresentatu. 80 minututan, Euskal Herriko holtzetan. Gero horrek eukiko du, gorpuztuko da. Bai. Ematen di pixkat beldurra hitz egitea publikoki guztioni buruz, ez que zenbaterainoko nun nahi dugu sorte prozesua kolektibizatu eta inkluso publikoa egin. Inkluso, egin aldugu Twitch kanal bat, eta astean behin, kontatzen dizuegu, zen momentutan gauden. Inkluso, ensaioren bat edo beste, irekia izan daiteke. Baina,
hausnarketa eta sortze prozesuak ezin dira izan plazan, ezin dira izan epai horrekin. Ze bestela eske erortzen gara sortzen epaira jarrita. Eta espazio publikoa ez da espazio segurua egiteko esperimentuak, prototipatzeko. Hor dago erronka, Nik gaur kontatzen dizut hau, baina honek ezin nau lotu hau egitera hemen 2 urtera. Bai, ez dut ulertzen dizut. Eta zela da, hori beda balore supermaskulino bat, gaur hau esaten dut eta biharrera hau esaten jarraitzen dut. Koherentzia. Superbaloratuta dago, extrabaloratuta dago gizarte honetan, eta balio bestela hartzen da koherente izatea. Ja, bale, inkoherentzia hartu dezagun, balio positibo bezala, zaurgarritasuna bezala. Eta hori bai aldarrikatzen dugu, intensa batzu gara. Es que somos unas intensas. Intensa June Fernandezek esaten du. Bueno, June Fernandez entzun dio, baina ez du berak esaten, berak beste norbait aipatzen zuen, baina intensa es la no histérica. Bai, eta gero hurrengo pausoa da, eske zaude ondo. Ez, baina hurrengoa baina ondo zaude. Gaixo zaude, ez? Segituan, ez? Nola katalogatzen gaituzten... Claro, eske muga gure prozesu... takizelan esan, prozesua patologizatzeko bezala, ez da? Baina gero era berean, patologia horiekin... Eta horrek zer ikusi dauka espazio ez mistoaren, ez? Remarkatu dezulako, ez mistoa. Ez da izango mistoa, eta esaten duzu zertan ez mistoa. Ez logiko eruditzen zait. Ez mistoa, ez Mauriziei. Claro, eta gero, hemen, gure eztabaida eduki dugu baita ere, ez? Emakume hona bakarrik, ez? Ez, gerta daitekelako, berez, hala, sortzen dela, baina ez du zertan aipamen konkretuare eskatzen batzutan. Kontzienteki hartutako erabaki bada. Horregatik, hausnarketa hori... Zergatik goazelako bizita oso espazio maskulinizatuetan. Hori, ez? Pixka bat hori da, ez? Hausnarketa. Bai, orduan, ez mistoa kasu honetan da, ez maskulinizatua. Eta hemen, gure kontraesan guztiekin, asterizko guztiekin, eta Blanquita Gipuzkoanita guztie horiekin, Zer ni kontziente naiz, senyora bat eta autoridade bat naizen ontatik, eta ibilbide bat daukadan kultur sortzaile, musikari, ama batetik, ni ere bat naizela zentrua, beste leku batzuetan eta beste kontestu batzuetan. Orduan, behar ditut beste pertsona batzuk inguruan, beste ertz batutatik, ni zentruan nagoela agerian utzi diezadaten, eta ni nire zentru hortatik, rebisatzeko nire zentru hortatik dauzkadan jarrera pila bat. Eta hau da, super erronka. Ontarako bai izan bargarela eskuzabalak. Baina, ni benetan sinistutan hau, aldogula, Ez da erreza, Baina? Galdetu nahi nizun baita ere... Eta guzti hau nahi dutekin kobratzen, Hori da, guk egingo dugu kamiseta bat. Eta soldata da hemen, exigitzea zilegi den gutxienekoari. Ze moduzkuan. Bueno, intensoa izan da. Intensoa, ez? Irudipen hori neukan. Ari zinen itxasoa, hau Irlandago... Intensoa izan da. Izan da super gogorra. Idealizatuta geneukan pixkat. Ni banekien etzale izango erraeza, baina ez duen espero hain gogorra izango zenik. Joan gara familia osoa, horrek dakartzen ajeekin, hile bat Kubara, Kuban bizitzera, alokatu genuen etxe bat, Bedadon, eta antxe, orduan, Kuban, sarrik ondo esatu duen bezala, gauza dira, komplikatuak. Eta lanera osoa zenean, dira komplikatuak. Eta bi umekin, komplikatzen da asuntoa. Eta, bueno, hango baliabideekin lan egitea hemengo zuri baten erritmoan imposiblea da. Ordan, lehenengo astea izan zen zorakeria bat, eta ansiedadake batekin esan genuen, bale, stop. Deitu genuen da, esan genuen gelitu guztia. Nekan programatuta lanzamiento single baten, atestak izan, a ver. Esaten zidaten, a ver, que necesitamos esto, pues no hay. ¿Cómo que no hay? No hay. A ver, pero ¿cómo que no hay? Pero es que necesito, no sé qué te esaten zidaten. A ver, Blanquita, que no hay. Eta izan da ikasketa bat oso potentea,
aurrekin, bai izan da oso potentea, beraiekin batera bizitzea hori, bueno, eta gero nik lan pila bat egin, orden ez dagoen beraiekin, baina ez dagoen lanean, eta kontzertura joatea zen kristo bat, kontzertuak egin behar izan ditut, ni ez naiz joan kontzertuak egitera, joan naiz residentzia artistiko bat egitera, eta ikerketa lan bat egitera, baina hori ez dago subentzionatuta. Orduan, asmatu behar izan ditu kontzertu batzuk, eskatzeko mobilidadeko diru laguntzak, finantziatuari izateko residentzia. Ze, klaro, danok imaginatzen joa, derra Kubara joan da oporretan hilabete. Ez, baina galdetu nahi nizun zer zen Kuban, ez? Zeren... Hipotesia zen, nik duela 10 urte, azkeneko egin dituen, Goserako egin dituen kantuak, izan ziren Joseba Serendiarekin batera egin genituenak, eta kantu horiek sortu ziren Habanan, eta Euskal Herrian hasi ziren, eta nik orduendik neukan zera baiteko zor bat bezala, nire buruarekin, Josebarekin, Habanarekin eta guzti hori, nola izango litzaken guztia, hain zuriak ez bali malira kantu horiek. Hain ez, Josebak letrak idatzi eta bialtzen zizkion, eta gu kantu egiten genituen, ez? Eta, bueno, nik orduan gainera nauko, joan naiz ezautuko dira, ez naiz joan, ze bizitza beti dauka zerbait urgenteagoa zuretzat, Kubera hilabete joatea baino. Beti dago zerbait urgenteagoa egiteko. Hainbeste Joseba hemen dela. Eta, bueno, pues, ja naukan buruan joatea, eta nik Joseba ezagutu nagoen Euskal Herrian. Zerru arte ez genuen elkarra ezagutzen, geneukan horrelako erlazio, nola esaten da, gutunden erlazio badakigu asko herri honetan horri buruz, ikutu gabeko erlazio oso intimo horietaz, eta geneukan horrelako erlazio, intimo bat, inoiz elkar aurrez horri ikusi gabe. Eta ez ordua, baina orduaina geneukan eta niko eratzen dut ikusi ezagutzen duen den Joseba horrela, esan geniola, azaroan goaz. Nora, Kubara? Eta bai, jarri dugu fetxa bat, eta gero etxean geneukan itxulapiko handi bat, gure txikia handienak esaten da. Kubara nahi dutzu joan, jarri itxulapiko bat, eta betetzen danean apurtuta joan. Eta, egon gara aurrezten urte askotan, eta apurtu genuen itxulapiko eta joan ginen denok. Eta asmoa zen joatea azaroan, baina esan ziguten COVID-arekin eta asunto oso gaizki zegoela, eta atzeratzeko pixkat, orduan martxoan. Hasi ginen pentsatzen, hasi ginen proiektua diseinatzen, aurkeztu genion proiektua Kubako Instituto dela Musikari, orduan beraiek eman ziguten nik nahi nuena zen Kubara joan, eta hango kubatar musikari emakumeekin lan egitea, eta kantuak berriz sortzen duztea. Nola litzake guztia, han jaioko baldin balira, orain Joseba hemen dagoela, eta pixkat ez da eszenatokia da horrela pixkat erromantizatua edo, baina hori da hasierako sortzera bultzatzen dagoen hipotesia. Gero zer da gertatzen zarela, azten zara sortzen, baina zoaz lekura eta gero gauzak ez dira espero duzun bezala. Batzuk ez dira ateratzen, baina gero Kuban bada esaldi bat Josebak esaten dugu zurra dela. Baina beraiek esaten dute horrela dela. Lo que sucede, conviene. Esaten dute beraiek. Ez egin kasu gezurra da. Ez egin kasu, ez fiatu kubatar batena esaten du berak. Eta, bueno, karkarrez, baina gero gertatu dira gauza pila bat, nire ametsik espekulatiboenean, ez nituzkenak, ez nintzen nire buruari ez da baimenik emango, hainbestean. Eta gertatu dira gauza zoragarriak, egin dut kontaktuak, egin dut lan, Eme Alfonso bukatu dau diskoko produktora izaten, Irina Gonzalezekin batera nabil arregloak egiten, konposatzen, berriz kantuak musikatzen, ez kantu guztiak, baina bai kantu batzuk, Dana eta Dani diralakatun kantuak konposatu zutenek beraiek egingo dute abestia. Da, bai, beste ariketa bat, nire hemen daukadan zela baiteko ikusgarritasun hori partekatzea, beste musikari batzuekin, zeintzuk ez daukaten bide zuzena Spotifyra. Beraiek ezin dituzte kantuak Spotifyn argitaratu, baina nik egiten baldin badut bai. Ordan, hor dago ariketa, hor dago ikasketa, hor dago bebai bi kultura nire tesia zen gure zauriak badira leku batean nun topo egiten dugun eta jartzen gaituen bakoitza leku desberdine begira, baina badira lekuak nun topo egiten dugu elkarrekin. Eta, leku horietatik abiatu, eta gero ideia zen kantu horiekin batera, bideiak gaiera bat, eta bidean sortzen diren beste kantu batzuk ero sortzen, ordean sortu dira kantu pila bat. Badira kantu berriak, badira
beste musikari batzuen kantuak musikatu ditugunak, bada Jaime Orozkoren lana bat zoragarria dena, eta hori grabatuko du diskorako. Eta hau dena idatzi nuen, eta aurkeztu nuen Joseba Jaka bekara, eta eman zidaten beka bat. Orduan, esan zidaten inguruko guztia, sari bat irazi oso. Torri nintzenean Donostiara beka jasotzera, bueltatu nintzen etxera, eta esan zigun gure txiki handienak. Eta nun dau saria? Eta saria eman doztien, baina ze sari da? Peru, saria da lanean jarraitzeko aukera dauka daula. Sari hori da mierda bat, ama. Bai. Nik hautatutako lana egiten segitzeko aukera hori, ez? Bai. Eta jan egingo dugu. Horri esker, gainera. Denbora gutxi, 5.000 euro bekan. 10.000 euroko beka da bada, baina erdia grabazio ordutan, en espezie, eta beste erdia dirutan. Eta ez da, ez bideoak egiteko, ez produktora, ez da, sorkuntza beka. Bai, eske iruditzen zait importantea dela, eta azken aldian banago horri begira jarritaz, eske bestela ezin nahi sortzera jarri. Batez ere, bestela, gaudelako kontenatuta sortzera gero monetizatu ahalko ditugun gauzak, edo rentabilidade ekonomikoa aterako dizkiguten gauzak. Eta beti sorkuntzak ez dauka bukaeran produktu bat zeina Durango kasokan salba luzon. Durangoko azokako meloia beste baterak utziko dugu. Bukatzeko ala ere galdetu nahi dizuna sare sozialak. Ze nolako esperientzia? Gozatzen nabil, bai. Batzutan agobiatzen nau, baina hasieran agobiatzen ninduen pila bat, eta ansiedade handia ematen zidan. Eta neuko nolako zor bat bezala, holan eskaparate horrekin, eta ez dakiz zer. Kontua da, nik ez nengoela sare sozialetan, gozeko sare sozialak eraman dituen momentu bat erarte, eta eukinuen horrelako MySpacean garaian, eta kapatu ziguten horria, eta konturatu nintzen, zenba denbora eta energia inbertitu nion nik gozeko MySpaceari blog bat idazten nagoen, ez dakiz zer bestia, eta gero kapatu ziguten, eta ez nagoen, paso, baina, gero, sare sozialak, eta, ez niz nago sare sozialak, eta, paso, zerbait cool bezala kontatzen duen, ez daukat Instagramik. Baina, momentu batean, egin nion nire buruari galdera, zer nondik autozentsuratzen nintzen, eta konturatu nintzen, bildurra hondia neukala, hor esaten duenaren gaineko epaiarekin. Batez ere, epai horrek, baziren epaile batzu jartzen niela gorputzata dena, Zer pentsatuko du ez dakit nork irakurtzen duenean, nik esaten dudan hori. Eta ez, orduan izan zen ariketa katartiko terapeutiko bat, argazki bat jartzea, gainera biluzik nagoen argazki bat hartu nuen, titiburuak tapatu nituen. Aunque konturatu naiz, titiburuak zentsuratzen dituela Instagramek, baina titiburu baterik esnea dariola argazki batean agertzen bali bada, ez, algoritmoak ez du titiburua bezala irakurtzen. Kiarria da. Da, pasote. Eta, jarri nuen argazki hori, eta esan nuen, gaur iruditzen zaidala egun ona jaiotzeko. Hala, eta esan nuen, igual argazkia bakarri jartzen nuen, gaina pentsatu nuen, beste izen batekin. Nik sare sozialak, Twitterra erabili, orain ez, Twitterra ez gustatzen bat ere, zertan bilakatu den, ez ebes, ja ez dut ez da... Eremu ez misto hori, baina... Hori da, oso maskulinoa. Totalmente, ez nago interesatzen, baina, zakit, edo inkluso Reddit, edo, ni pixkat frikia naiz teknologikoki, hori aditzen dit inerd, bai naiz pixkat nerd. Baina gero, ez dijoa bat hori ez sare sozialetan zukitza, ez dauka WhatsAppik. Baina ez dauka WhatsAppik, sekulako ansiedade soziala ematen edalako WhatsAppak. WhatsApp taldeetan egoteak, momentu batean horrek sufriarazi ninduelako, eta ordan, genuen WhatsAppa. Hori zen, amputar. Ordan, klaro, nire ariketa izan da, nola egon hor, sufritu gabe eta erabiltzen nik nahi dudan bezala, ez? Eta, hor, batzutan Zurina Hidalgok esaten zidan, tio, eske zaude hor, hasierako ilusioarekin bezala historia jartzen horrela. Badaukat hasierako ilusioare, orain itzali zait pixkat, Kuban, konturatu nintzen, zelako beharra naukan egiten duen hori guztia esateko, eta han ez naukan wifi dozen lekutan, eta gero ordu aldaketakin egiten duen edo zer gauza, berandu heltzen zen. Zeia, hango izaz, baina hemen jarra, txalo. Orduan, ezin nintzen hemengo publikazio ordu punta hoiekin batera ibi, kriston nagoria. Ezagutzen duen norbait, ez dakiz etiketatu, egin dugu hau, kontatu behar dugu egiten gabiltzan guztia, porque gauza pila bat gabiltze egiten. Eta horrek ematen zidan, ansiedade bat, porque kontatu ahal nuenean ez daukan gogorik, ez daukan sarerik, eta gero sarean daukanean ez daukan gogorik. Eta hor,
apur bat distantzia hartu dut. Baina, bueno, bai, herramienta potentero hitz jat. Gustatzen jat asko, ze hori batzutan invasiboa da, jasotzen ditudan mezu pribatuak, osea, jendeak zuzenian niri zerbait esan nahi didanean, jaso izan ditut mezu invasiboak eta horrela, baina, bueno, blok. Osea, gaina horrela, Bai, eta buelta erdi gehiago eman gabe. Ez zebez, itxigabe hemen barruan zan, zer, fuera. Ez dizututziko. Ez dizututziko, hori da kontua, ez dizututziko. Baina heltzen dira mezu zoragarriak. Eta horrek konektatzen nago asko nire lanaren misioarekin. Bai, nago oso konektatuta egiten dudan hori dela egin nahi dudana. Eta horrek ematen gustatzen jat hori. Bai, eta inoiz baino gehiago, inoiz baino konektatua nago nire jardunaren balio eta nire profesionalidaderekin bezala, eta ez dauka zer ikusi soldatarekin, kompromisoarekin dauka zer ikusi handiagoa. Eta, bai, ez dakit. Eta Liberian gauza pila bat ditu diferenteak, gero ez dut baina hori da Maurizial, baina hori zinduz, baina hori gozeko kantu bat atara dozu, baneukan horlako behar bat gozeko Inez arekin bakeak egiteko, eta azkeneko 4 urtetan egin ditudan gauza horien argazkitxo bat usteko baita ere, konturatu nintzen, Spotifyen zegoela Inez Osinaga perfila, zegoela Inez goze, baina ez zegoela Inez Osinaga, horren baneukan zela baiteko behar bat. Aitortzeko nire buruari leku bat, eta 40 urte bete nintuenean, Rimmelen cover bat, argitaratu nuen.